Mundu guztiak aditutzen du eskualdunaren egara. Alde batera nahiago nuke ez banitz hemen gotara. Enpenatzea ez bada libre, alferrik dugu indara. Hau da xoria garritartean, goxeak egon beharra. Antzerki hontan lau personaia da jokolare bakarra. Arbolak berak erakusten du ostoa eta adarra. Enpenatzea ez bada libre, alferrik dugu indara. Hau da xoria garritartean, goxeak egon beharra. Sutan pizturik garai oraindik sugai beritz lehengo gera. Ohakabean ezer mintzatu, txirita poeta zara. Enpenatzea ez bada libre, alferrik dugu indara. Hau da xoria garritartean, goxeak egon beharra. Zazpia izparen gaiden oialak ebakirikan erditik. Alde batera hiru soineko utzirikan lau bestetik. Uraiziakin bereziaren bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Oial bera da gure jantzia sortu gintuzten honetik. Ez du munduak hemenik sortu kentzeko gure soinetik. Uraiziakin bereziaren bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jantzi direla zazpiak oial batetik. Uraiziakin bereziaren bakoitza bere aldetik. Ezagutzen da jauzi direla zazpiak oial batetik. Zazpiak oial batetik.